Eta New Yorkera joko dugu jarraian, zorionak emateko. Kirmen Uribe, egunon, Egunon, eta zorionak. eskerrik asko, eskerrik asko. Bai. Egia esan, pozgarria izan da, Eusko Ikaskuntza Sariarena, eta bueno, bai, Bai, bueno, pozik nago. esango dugu, mende honetako euskal literaturaren berritzaile nagusienetako bat, eta nazioartean euskara eta euskal kulturaren enbaixadore argia zarela esan dute Eusko Ikaskuntzako epaimakideek, ez dira hoiek nola nahiko laudorioak, zer sentitzen da horrelakoak entzuterakoan, hor New Yorken? Bueno, sentitzen da maitatua zarela, ez? Eta azkenean sariak hori dira, ez? Maitasun keinuak. Eta laguntzen dute jarraitzen bidean, ez? Askotan idazlearen lana oso bakartia da, etxean zaude edo liburutegian, hor bakarrik lanean, ordenagailu aurrean, eta ikustea besteek ere baloratzen dutela zure lana edo ikusten dutela beharrezkoa edo bueno, ez nuke esango beharrezkoa, igual hori gehiegi da. Bai, baina Baina balio, ondo ari zarela, bai. hori da, ondo ari zarela, bueno, ez, horrek laguntzen du. Gainera, sari hau, esango nuke dela gure sari nazionala, ez? Mhm. Ze Erkidegoko, Nafarroako eta Iparraldeko unibertsitateetako errektoreek ematen dute. Eta begira, ez, pizka bat, bueno, oso ederra da alde horretatik, ez? Euskal Herriko saria delako eta Euskal Herri osoko akademikoek hautatzen dutelako. Ni badakit sari hau jende askorek merezi duela eta beti hautatzen dutela bat. Eta, bueno, ez, aurtengoan izan naiz, baina, bueno, ez, saria bortzen dut pixka bat, belaunaldi osoaren izenean ere bai, ez? Bueno, idazle on asko daude nire belaunaldian, ez bakarrik idazleak, musikariak, ez? Hor nazioartean ibili direnak, edo aktoreak, zinegileak, oso lagunak, ez dakit, ez? Dantzariak, bueno, pixka bat denen izenean hartzen dut sari hau. Sari hori. Nahiago dut horrela pentsatu, bestela pixka lotxa ematen dit. Ja, bueno, nik esan behar dizun, galdetu behar Eta- nizun, sari garrantzitsu asko jaso dituzula orain baino lehen ere, baina galdetu behar nizun juistu, hau berezia ote zen zuretzat, juisturen kontatu diguzun guztiagatik, ezta? Bai, berezia da. Bai, gainera ikustea zerrenda, ez? Ikustea zeinik irabazi duen, edo zeinik jaso duen, ez? Hobeto esan da, ikargarria da, ez? Zerrenda da, benetan jende, Bai. bueno, ona izan dena, ez? Euskal Herriarentzat, eta Euskal Herriarentzat lan egin dutenak, eta hori, ez? Saiatu direnak beraien onena ematen. Hori da. Eta, bueno, zerrenda horretan egoteak, bai, ilusio berezia egin dit benetan, Ez da beste sari bat izan. Euskal Ikaskuntzak esan du, besteak beste, Euskara, gure balioak eta bizimoduak gure mugetatik haratago eramaten ongi baino beto asmatu duzulazuk. Eta iruditzen zaigu hori izan dela zure literatur ibilbidean zure buruari jarri dizun erronka nagusietako bat, ez? Bai, ni ez dakit ondarrun jaio izan naizelako portu giroan, okai giroan, ez? Baina beti begiratzen nuen itsasora, ez? Ez nuen begiratzen barrura, mendialdera, beti txikitan begiratzen nuen itsasora, eta zaten nuen, zenbat herrialde dauden hor kanpoan, ez? Zenbat mundua hor dago, hortxe dago, itsasoa bestaldean dago mundua. Eta horra joan behar dut, eta eraman behar dut euskara horra, ez? Azkenean, bi gauza dira oso maite ditudanak, ez? Euskarak egin nau ni, euskarak ekarri nau estatu batzutara, ez banu euskaraz idatzi izango enintzen hemen egongo. Orduan ni etorri naizuna euskararekin, ez? Eta euskarari esker. Eta hori, ez? Eta hainbeste maite dudan hizkuntza hori, ez? Beti lotu izan dut itsasoarekin, ez? Kanpora ateratzearekin, gure hizkuntza ezaguna izan dadin, ez? Hor kanpoan ere, eta besten mailan egon dadin, ez? Etxepareren amets bera, azkenean, 500 urte eta gero. Baina konturatu naiz, garaiak aldatu egin direla onerako kanpoan. Eta
euskara edo antzeko hizkuntzak bestera batera ikusten direla orain, ez? Beti tratatu izan gaituzte zabar, ez? Eta nik bizi izan dut hori, hablain kristiano hori entzutea, ez? Bilbon bertan, Bai, oso urruti joan gabe, Orduan, ezta? bai, orduan beti ikusi izan gaituzte bigarren mailakotzat, gure herrian bertan. Eta bueno, borroka asko eginda, gizarte zibilak asko borrokatu du euskararen alde, erakundeek ere bai, ez? Gero, eta lortu duguna horregatik, borrokagatik, ez? Eta kanpoan gauza bera. Orain ikusten dira hizkuntza gutxituak, txikiak, ez hegemonikoak, ez dakit nola ditu. Gauza positibo bat bezala, eta nik behintzat estatu batutan horrela ikusten dut, ez? Beraiek positibotzat jotzen dute, nik euskaraz idaztea, eta plus bat bezala ikusten dute, ez? Orduan, gauzak aldatzen ari dira. Ja ez da zentzuri gabeko gauza bat, ez? Lehen esaten ziguten bezala, norazoaz euskararekin, ez? Bai. Ja ez da hori. Ja munduak ikusten du euskara, planeta diverso, anitz eta ekologiko baten barruko, beharrezko zerbait bezala. Ze ongi, ez? Bai? Ze ongi. Bai, bide honetik goaz. Gauza bat, hor New Yorken ze jarraitzen duzu, liburutegi publikoko 13. bulegoan lanean? Bukatu zen ura? New Yorkeko bukatu zen, bekark ekarri ninduen ona, New Yorkera, berei bazekiten euskaraz idazteko novela baten proiektua zela, eta ere eman zidaten beka, baina urtebetekoa zen. Eta gero nintzen Kolumbian, eta orain badaukat hor lotura New Yorkeko unibertsitatearekin, eta hori fikzioa erakusten dut, ez? Zehatzago esan da, novelak nola egin, nik ere oso ondo ez dakidan gauza. Zure ibilbide horren berri bagenuen, baina ez genekiena zen, beraz, beka hura bukatu zenean, liburutegi publikoko beka bukatu zenean, bulego horrek utzi zion Kirmen Uribena izateari. Bai, utzi zion Kirmen Uribena izateari, baina izena handago. Izena handago jarrita. Bai, izen guztia jartzen dituzte, bai. Hor dago zerrenda luze bat, eta izena handago, bai. 4 urte pasadira. Beste idazle batzuekin bezala. Bai, 4 urte pasadira arrezkeroztik, ja New Yorktar ere bazara, Kirmen? Bai, 5. eragoaz, eta bai, ni New Yorktar ere sentitzen naiz. Maite dut hiri hau, maite dut oso bizia delako, maite dut oso soziala delako, mugimendu sozialek hemen indarrandia dute, ez? Berdintasunaren alde, edo queer mugimenduak, edo afroamerikarrenak, latinoenak, jatorrizko herrienak, mugimendu asko daude, eta hori gustatzen zait New Yorketik. Eta gero dagoen kultura, kulturarako grina hori, jendeak hemen oso ausart sortzen du, ez du beldurrik bestera batera gauzak sortzeko, ez? Imaginatu, esaten dute, antzerki bat hau da, ez? Lege haue bete behar ditu, hemen saiatzen dira lege horiek ez betetzen. Aldatzen, ez? Eta hori nire izaera insumiso honekin, oso ondo du, ez? Zen pizkatere olakoa naiz, ez? Ez dut ikusten, ez naiz hain ofizio hori jarraitzearena, ez? Ofizioko legea jarraitzearen aldeko, baita ere, baina beti saiatzen naiz pizkat bestelako formak bilatzen, pizkat bestera batera egiten gauzak, ez? Eta hori irian, zoazela antzerkira, edo zoazela musikaletara, edo liburu aurkezpen batera, ez? Hori irian badago, hori ikusi egiten da, ez? Antzerki batean nola jartzen duten argia, ez? Estenografia bera, edo zuzendaritza, ez? Oso desberdina da, ez duzu espero egiten dituzten gauzak.
Orduan, gaina diru gutxirekin, ez da diru kontua. Mm. Orduan, bueno, horrek laguntzen nau baita ere, ez? Oso kreatiboa da iria, eta horrek ere, bueno, eragin ona dauka nigan, ez? Eta hori, naiz da, bueno, Euskal Herria faltan bota, eta hanka bat beti horreuki, Bueno, esan behar nizun, beste eleberri bat ari zara prestatzen, Kirmen, horrelako zerbait entzun dut? Bai, banabil. Ez da bat, 3 baino. 3 dira? Hiru dira, bai. Nabil hor pentsatzen ziklo berri batean, eta bueno, esango dut nola izango den zikloa, eta hori dena, baina bueno, orain bertan nabil 3 liburu horietako lehenengoa idazten, eta oso gustora, bai. Joango naiz oraintxe 2 astetan Italiara, Firentzera gonbidatu naute, eta antxe gongo naiz idazten hasiera, beti da nobeletan zailena, beti da nobeletan zailena, eta hori idazten, eta, bueno, ja ezurdura badut, eta bakizu izaten da arrain ezur bat novela, ez? Hasiera argi daukazu, eta bukaera ere, gutxi gara argi daukazu, eta gero ezur badago, eta hori ezur hori betetzen joan behar duzu. Ardikori guztia, eta ez da gutxi izaten. Firenzen beraz, Firenzen hasiera, ezakit, irakurri egin nuen noizbait, edo elkarrizketaren batean entzun, lehendabiziko esaldia dela Gakoa liburu batean. Zuk esan duzu hasiera, baina nik uste dut gehiago ere zehaztu izan duzula, ezta? Bai, lehendabiziko esaldia, oso garrantzitsua da. Oso ze tonua ematen du, narratzailea hor agertzen da, protagonista ere bai, askotan, ez? Lehenengo esaldi hortan ja protagonistaren izena ere agertzen da, eta bai, nire hor lantegian, ez, fikzio lantegian hori ere erakusten diet, ez, ondo hasten. Bai, musika bat ematen du hasierak baita ere, ritmo bat, bai, oso garrantzitsua da. Baina, bueno, horitik ezin duzut esan hasiera. Bueno, baina Firentzen izango zara, eta zenbat denbora ingo duzuan, Kirmen? 2 aste, eta gero itzuliko naiz New Yorkera, eta gero uda osoa Euskal Herrian, bai. Euskal Herria zatoz beraz. Bai, irailaren 6 arte, bai, luze. Oso ongi, Bai, San Juan aldera joango gara, eta bueno, ekainaren 24an edo, ez? Eta gero, gero irailaren 6 arte edo hor egongo gara. Nire gustatzen zait, ni San Juan eta ez naiz hori, ez, erlijiosoa, baino aitak eta asko beti horrela banatzen zuen urtea, eta hori gustatzen zait, ez? Bueno, nik uste San Juanak... San Pedrotan, da San Roquetan, da ez dakiz, hori biltzezan aita. Carmenetan, eta ez? Hoxe. Arrantzaleen egutegia zeukan, ez? Hori da, bai. Eta nik, naizta ez sinistu gauzoietan, sinisten dut bere mundu ikuskeran. Hori da. Arrantzalearen mundu ikuskeran, eta nola urtea banatzen zuten. Eta hori nola agertzen den gero zure liburu guztietan. Ez dakigu Firentzen hasiko duzun horretan ere ikusikote den. Bai, Euskal Herria gertuko da, hori. Euskal Herria gertuko da, bueno. Begira, Kirmen, laster hitz egin behar dugu ate irekiak izena jarri dioten ekimen bati buruz. Estatu Batuetako diasporako gazteak, euskal sustraiak dituzten gazteak, Euskal Herrira gonbidatuko dituzte Goierriko herrietara, eta hilabete eskaseko egonaldia proposatu diete. Hori galdetu behar nizuen, zer iruditzen zaizu, ze hau da azken batean asmoa da euskal kultura, ekonomia, hizkuntza hurbiletik ezagutu dezatela, horretarako hemengo familietan egongo dira, eta ez dakizuk ze aholku emango zenieken gazte hoiei, zegero hitz egingo dugu beraiekin. Bueno, beraiekin ez, antolaketa lanetan ari direnekin. Bueno, aholkua ondo pasa dezatela, ez? Lehengoa goza dezatela Euskal Herria, ez? Euskal Herria ederra da. Eta jende ederra dago baita, ez? Nik uste dut euskal izaera ere, ez? Ez dakit, bagara solidarioak, jende irekia gara, ez dakit, ez? Humoretsua ere, bai, ez? Naiz da, esate duten ez, baina, bueno, bertsolaritza hor dago, humorez beteta. Bai, zalantzari gabe. Eta ez dakit zegatik esate duten ez garela humoretsuak. Baina, bueno, hori goza dezatela, eta bai, ekimena oso nahi dutzen zait. Gainera,
Euskaldun asko dago munduan, Euskal Herritik kanpo, eta haiek ere Euskalduna dira, edo gara, eta bai, horiek zaindu egin behar ditugu, ez? Ze egunero daude hor borrokan, beraien hortasunari eusteko, eta askotan ez da erreza izaten, eta ez? Begira. Eta bueno, baina benetan sentitzen dute euskalduntasuna eta jende hori zaindu egin behar dugu eta kariño pixkat eman. Atzo hitz egin genuen San Frantziskon Osasuna eta Real Madriden partidua ikusi behartzuen Chinatownen jaiotako euskal jatorriko euskaldun batekin. Ze ondo. Antzeuden, pozik partidua ikusi behartzutela eta Ze ondo. Bai, primeran. Kirmen, eskerrik asko, zorionak berriro ere, eta ondo segi hor, berehala izango zaitugu Euskal Herrian, eta nork daki, agian bisitatxo bat ere egingo diguzu. Bai, nahi duzuenean, eta eskerrik asko benetan Eusko Ikaskuntzako kideei, ez, hautatzearren, nire izena, bai, benetan nago eskertua eta unkitua. Kirmen hori eskerrik asko. Bai, zuei, laster arte. Laster arte hori da.